Ez duzu sinistuko, baina munduko hamburguesa garestienak 5.000 euro balio ditu. The Golden Boy izena du, eta Guinness errekorra lortu zuen munduko hamburguesa garestiena izateagatik. Luxuzko hamburguesa hau, Robert Jan de Ven sukaldari holandarrak sortu zuen Herbehereetan. Eta osagaiak? Adi, A5 Wagyu behi haragia, beluga kabiarra, Alaska errege karramarroa, boilur zuria eta iberiar urdaiazpikoa. Horrez gain, ogia Dom Perignon xanpainarekin prestatzen da. Eta guztia 24 kilateko urre jangarriz estaltzen da. Hamburguesak ia 800 gramo pisatzen ditu. Prestatzeko 9 ordu inguru behar dira, eta 2 aste lehenago egin behar da eskaria. Eta bai, prezioa benetakoa da. 5.000 euro hamburguesa bakar batengatik. Bitxikeria bat. Lehenengo salmentarekin lortutako diru guztia, elikagai bankuei eman zieten. Eta zuk, 5.000 euroko hamburguesa hau eskatuko zenuke?